batitazen dira ekikin. Ekialdia. Zer ezen ekialdia? Eguzkizia ateratzen handia. Ekilorrea. Eguzkira biratzen aban nore hori. Horrela sortzen da ere bai, ekigain. Hau da, eguzkizia goren dago momentua. Hortik sortzen da ere bai, ekaina hilabetia, joingo hilabetia. Eta eguzkizia goren dagoen momentua. Hortan datza ekigain. Eta, bitzen gera, ekainako geta bat honetan, balako solstizio gaua. Baina, badakizu izan da solstizioa? Zubi honen? Ni bai, bestio? Antinatik ospatu nahan kontu bada, eta gure argazko bitxasabena zan, herriko eta uzuetako plazetan elkartazian, gaur zaino benten gauden bezala, eta guriari ongietorri txaitzen zioten. Horretarako, zuan inguruan biltzen zian, dantzak eitzezen, asmo honak ekartzeko deitza itzezaben, eta asmo txarrak alde batera botatzen zaiatzen zian. Badakizu zegatik gau hau, ekainako geta bat, gaurko gaua, zegati da gau. Gure arbasuek, hainbat sinismen azkaben, maitasun ondixia zioten amalurrari, eta sinesmen horien artean zehon bat, oso garrantzitsua guretzat, eta dala, uste zaben, gau honetan, berrepente, batian, izarrak norabidez aldatzen zabela. Doia zen moduan aldatu zen zabela. Orduan, hori ospatzeko moduko gauza bat ibiltzen jakuen. Orduan, gaurko eguna, ospatzen zaben, ondixia handian. Baina, zuek uste duzu izarrak norabidez aldatzen dabela? Hori ez da guztitzek isa. Lehen uste zan baiet, baina gero, kontura gu gerala, lurrakin batera, izarrakiko aldatzen geranak. Eguzkitzan inguruan agoten da lurra bueltaka, eta batzutan agoten da eguzkitik urbio eta bestatutan urrutio. Eta gau da urte guztitikan, eguzkitik gertuen gauden eguna. Bai. Ikasi dugu nola ospaten zaben gure armasuek hau. Eta guk ere, antzeko zerbait izen zeiatuko gara, igual ez ilusik, baina zeiatuko gara, zuan inguruan dantzaka, eta gure batzen, gure komunitatea eta gure jendea, eta bueltaka dantzaka, egun sentirarte ere zutuzte, baina zeiatuko gara zen egiten. Etxo, horretarako bakagu proposamentxo bat. Proposamena da, zentetuko garala eta emango diogula eskua albokoari, eta musika ederra entzuten dugun bitxartian, kongo gera, zua izango danan inguruan bueltaka eta bueltaka. Eta hola, irudikatuko dugu nola eguzkitzan inguruan lurrak nola ematen daban bida. Bale? Orduan, tendetuko gera, alboko ere mango dioguztio. Idatzi duzuen hortan, indarra indarrozu eguruakin, eta hola, azkarro jungo dira gauza txarra horiek. Pentsau txarra horietan, azken ningo aldiz.
Eskerrik asko